Irailaren 26an denok Iruñera. Lan baldintza duinen alde. Nafarroan 4,318 gazte langabe daudelako. Gazteon langabeziari aurre egiteko. 1,200 euroko soldata minimoa lortzeko. 35 orduko asteko lanaldia lortzeko. Partzialtasunarekin bukatzeko. Kontraturik gabe lan egitera behartzen gaituztelako. Kotizatu gabe lan egitera behartzen gaituztelako. Gazteok etorkizun duin bat izateko aukera bakarra borrokan dugu. Gazteok etorkizun duin bat izateko aukera bakarra borrokan dugu.